Zer, hemen iltea maialdozu? Ez dut hori pentsaube. Danok hil behar dugu. Bai, baina ni oraindik gazti naiz. Zergeitik etorri zara ona ba? Neure amomaren hilobia da eta bere alde otoitze itera etorri naiz. Zelan palazi zuen? Ba, ondo. Gaur guzabak, libre itxin hau. Zer nahi zu hartu? Zerbeza pare da. Txe, Zer pasaten jatzu? Zeri begira zagoz? Zeruetan gagoz da, txo. Amezetan zagoz ara? Ez nago amezetan. Nire atzetik dabik. Zure atzetik? Nor? Eriotzia. Eriotzia? Zer edan dozu alako nizinioiak ikutxeko? Jun egin behar naiz. Ez dakit, baina bildur naiz. Barkatu, baina nire baloia. Egon gora. Beha. Venga. Zer pasatzen jatzu? Etxera joan bihar dut. Baina zer pasatzen jatzu? Eriotzi da bilero atzetik, eta ametik alde nahi okein. Etxera nahi dut joan. Itxiko zazu kotxe bat? Hartu kotxe ja, da, joan, tranquilo nori, da, ahi ba, etxeko kotxe kotxe. Da.
Egunon. Etxeko semia, hemen dago? Bai. Bai, saiotza zu, mesedez, amen, itxoten dago da bat. Bakit, hil behar dutena, baina itxi idazu galdera bat etxan. Egizu? Gaur eta hemen hil behar banaz, atzo horrezian, zaitxik ibilizin nire atzetik denbora guztizin. Ba, begira, atzo zuan herrian egon zinean, batxadaz, tranquil, leku batetik bestera, eta din banek izan, gaur, hemen txen, hil behar zinana, momentu honetan. Eta horregaitini, urduri arduratuta nebilen, zuratzetik honez zer egingo dau. Zelan helduko da, bere momentuan bere lekura. Eta nigandik igez egin nahian, begira, etorri zara, leku honetara, eta momentu honetara. Eta mentxen, hil bihar zara. Hilgo zara.